Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, Aralar mendilerrora hurbildu gara. Hemendik, Artxueta mendia igoko dugu, 1353 metroko garaia duen mendia. Aralar mendilerroa hemen Nafarroan aurkitzen da. Eta gaurko ibilbidea guztira 8 kilometro izango dira, 350 desnibel positiboarekin. Hemendik, bidean barna, trikuarriak ikusteko aukera izango dugu. Eta puntan tontorrean, ikuspegi osoak, Handia, Urbasa eta Nafarrok eskaintzen dizkigun beste hainbat tontor. Besterik gabe, hasiko gara gure ibilbidearekin. Bagoaz. Artxueta, Aralar mendilerroan aurkitzen den mendia da. Tontorrean, errepikatzaile bat duena, eta guztira 1353 metroko garaiera duena. Gure gaurko abiapuntua Guardetxetik izango da. Guztira 8 kilometro osatuko ditugu, eta 350 metroko desnibel positiboa osatuko dugu. Bidean barna, trikuarriak ikusteko aukera izango dugu. Baita, Aralar mendilerroak eskaintzen dizkigun ikuspegi zoragarrietaz disfrutatzeko aukera ere. Artxueta mendia, Aralar mendilerroko punturik altuena da. Eta bidean dituen altxor eta txoko desberdinetaz disfrutatzeko ibilbide erreza eta eramangarria da. Mendia gozatzeko aukera paregabea. Poliki gure ibilbidearekin jarraitzen dugu. Kilometro eta erdi daramagu gutxi gora bera. Eta ikusten duzuenez, bidean barna, perretxikoak ere aurkitu ditzakegu. Ez dakit onjoren bat hortikan ere ibiliko den, baina momentuz, kolore guztietako onjoak edo perretxikoak ikusten edo ari ditugu bidean barna. Ea baten bat gehiago aurkitzen dugun. Bagoaz aurrera. Gaur, saio honetan, Artxueta mendira hurbilduko gara. Artxueta mendia, Aralar mendiko menditontor nagusienetariko bada. Antena baditu, baina horra heldu arte, menditontorreraino, zenbait ibilbide aukera ditzakegu. Egin dezakegu, Guardetxetik, egingo dugun moduan, igo gaitezke Uharte Arakiletik, edo baditugu egiteko beste lekuetatik, adibidez, Sakanaldetik, Larraunibaitik, eta noski Lizarrostitik ere irabazi dezakegu Aralar mendia. Hementxe saiatuko gara, saio honetan, hemendikan bizi diren animalia, zein paisaia, zein landaredia pixkat distribuzioa, eta saiatuko gara pixka zuen ganatzen, hementxe Artxueta menditik disfrutatu dizakegun naturaren arloko gaiak. Esker, eta ea gustatzen zaizuen.
Bueno, ikusi duzuen bezala, sorte handia izan dugu, sugegorri bat ikusi dugu, bipera azpiz delakoa, sugegorri txikitxo bat, kume bazan. Sugegorriak batez ere, narrasti asko eta asko bezala, esnatu egiten dira martxoaren bukaeran, eta aktibaturik egoten dira urriaren azkeneko egunetar arte gutxi gora bera. Txiki hau, segurazki narrastien bila, karraskarien bila zegoela. Fijatu bazarete, sugegorriak beste suge edo kolubrido delako pizkat ezberdintasunak, batez ere haien pupilan fijatu behar zarete. Hola, imaginean fijatu bazarete, sugegorriek beti pupila vertikala dakate. Aldiz, kolubridoak gu bezala izango lukete borobilduta. Beste ezaugarri bat bada eskatak, buruen eskatak. Sugegorriek badituzte 20 eskat baino gehiago, aldiz kolubridoek izaten dituzte 8 edo 10 inguru. Beraz, nahiko ezberdintasun dago haien artean. Hauek pozointxua dire, baina ez dakagu hil egiteko arriskurik. Agian oskatzen bagaitu, agian behatz bat izan da, poliki-poliki, astiro-astiro, eta arna sartuz joan beharko ginateke osasun etxera pixkat antidotoa ematera. Askotan bakarrik, sorte txarra izaten da haiekin topo egitea, baina jakin dezagun pixkat arriskurik ez dagoela eta tranquilartu behar ditugula gauzak bere gauzetan zebilen. Eta, hementxe Euskal Herriko mendietan badaude, baina ez dago holako arrisku apartarik behitu ze tranquil egon den eta disfrutatu dugu haren presentziaz pixkat jakin minarekin bere gauzetan jarraitzen utzi dugu. Hementxe, Aralarren, bi ekosistema ezberdin ditugu eta oso parekaturik egoten direnak. Abeltzantzarekin ere lotutak daude eta baso kudeaketarekin. Hementxe, batez ere, baso beraldetikan, Aralarren goiko partean, pagadiak ikus ditzakegu. Hemen atzekaldean daukagun moduan. Askotan pagadiek, esan bezala, oso fresko mantentzen dituzte haien zoruak eta nafartarrok askotan etortzen gara ekosistema hauetara egun berotsuetan fresko egoteko batez ere eguerdiko ordu hauetan. Aldiz, hementxe iaia tontorrean 1300 tapiko metrotora gaude Hartxo eta mendiaren inguruan, eta pixkat beheruntz egiten dugunean batez ere ariztiak dominatzen dute. Esan bezala, pagadi hauek egiten dutena da oso zoru pobreetan eta harritsuetan, iaia karstikoa direnak, hemen aurkitzen dute haien bai ezetasun zein prezipitazioen arabera haiek egoteko leku aproposa. Gaurko saioan, sakanan gaude, Uharterakil herrian. Uharterakil herriak 800 bat biztanle ditu, eta hemen ditugu ondoan, bai Aralarko mendizerra, baita Urbasa, Handia, eta herria Arakil ibaiaren ertzean dago.
Historian zehar, Sakanako baiara garrantzia handia izan du, leku estrategikoan kokatuta dagoelakotz, azken finean baiarak lotzen ditu bai Nafarroa eta baita Euskadi, erromatarren garaian adibidez, Gasteiz eta Iruñak lotzen zituen galtzada hemendik pasatzen zen, eta gainera ertze batean bai Urbasa, Handia eta Beriaingo mendiak ditugu, eta beste ertzean berriz Aralarko mendiak. Horregatik, beti izan du olako garrantzi estrategikoa, erromatarren garaian erran bezala galtzada hemendik pasatzen zen, eta harreman handia izan zuten erromatarrak bertako euskaldunekin. Gaur egun, oraindik, Sakana garrantzia handiko pasalekua da. Bai autopistak, bai errepideak eta baita trenbidea hemendik pasatzen dira. Orain dela urte batzuk, adibidez, tren istripu larri bat egon zen, eta famatua egin zen uhartearekin tren istripua horren ondorioz. Hementxe dugu, Maitoni, Arbizuko kanpinan gaude, Arbizuko kanpin ekologikoan, Sakanan, eta gaur gainera dagoelako eguraldi ederra, eta hemen inguruan ikusten ditugun mendiak, zona ederra da. Alde batera utzi ditugu bai Sakana gurutzatzen dituzten errepideak, autopista, trenbidea, eta berez hemen gaude Sakanako landa eremu eder batean. Bai, gaude, momentu honetan kokaturik Sakanako erdierdiak, ezta? Eta da, Sakana irekitzen den leku bakarra. Guztundik lakuntzara etortzen da nahiko itxia, eta hemen, Goiena baiarak ematen duen zoko honetan, hemen irekitzen da. Handia Urbasa eta Beriaingo magaletan, ezta? Eta gero, ja berriro, etxarrien estutzen da, Alsasura bidean, ezta? Bueno, lagunok, poliki bagoaz gure tontorrera. 3. kilometroan gaude eta azken kilometroa geratzen zaigu tontorrera iristeko. Ikusten duzuenez, lainoa sartu zaigu erabat. Eguraldi aldatu zaigu. Naiz eta iragarpenak ikusi, eta ez zuen lainorik ematen, baina sartu zaigu. Horregatik beti gogorazten dugu motxilan xira sartzea. Nik oraintxe bertan ipiniko dut, hotza sartzen ari zaiteta. Beraz, hori, xira hartu, ipini, eta azken kilometroa egitera joango gara. Bagoaz aurrera.
ikusten duzuenez, lainopean gaude eta gainera haizea sartu da. Eskerrak zira motxilan eramaten genuela. Beno, berez ikusten duzu hemen Aralar mendilerroa Nafarroa eta Gipuzkoan artean kokatzen dela. Gipuzkoako aldea guztiz lainopean dago, eta poliki-poliki Nafarroa alderantz sartzen ari da. Berez hemendik parean Handia eta Urbasa mendilerroak ditugu, eta hemen Txebeian oso gutxi ikusten delarik San Migueleko baseliza. Beno, gure 4 kilometroak egin ditugu honaino, eta orain berako ibilbidea tokatzen zaigu. Gainera, berako ibilbide honetan, trikuharriak ikusteko aukera izango dugu. Besterik gabe, bagoaz dira. Bi aguzkilorekin topatu gara. Hemen abuztu bukaeran hasten dira, ateratzen eta gero irailean guztiz irekitzen dira. Hauei adibidez, apurtxo bat gehiago irekitzea tokatzen zaie. Baina gogoratu, debekatuta dagoela hartzea, bai? Eta mendian utziko ditugula. Venga, aurrera goaz. Artxueta menditik, egun garden honetan oskarbi dau, eta nahiko bero, orain ja haizea mugitzen hasia da, eta zeruan atzeman dezakegu pixkat aldaketa hori etorriko dela. Hor eneatzean ikusten baduzue, ikusi ditzakegu bi hodei mota, bi altuera ezberdinetakoak, askotan hodeiak bi altueratakoak izaten dira neurri batekoak edo bigarren neurrikoak, 2000 metrotik gora edo bera egoten direnean. Hortxe, bi mota horietakoak ikus ditzakegu. Adibidez, baditugu batzuk altueran daudenak, hola pixkat lerro batzuk itxura dakatenak, hori zirroak izaten dire, altuera handikoak izaten dira, eta esaten digute pixkat euna oskarbi izango dela biharko una. Aldiz, behekaldean daudenak, borobilak, hori kumuloak dire, eta ikusi beharko dugu eguna aurrera inala, zer egiten duten, ze askotan evoluzionatzen dute, garatzen dira, eta holako vertikaltasuna hartzen badute, altuera hartzen badute, askotan kumulonin botan bihurtzen dire, eta ekaitz edo trumoietako hodeiak edo ekaitzak suerta daitezke. Beraz, justo, berotasunaren ondoren, beroa goruntza egiten du, haize hotzakin elkartu, eta holako hodei ezberdinak suertatzen dira zeruan, eta aber norantz egiten duen arratsaldea. Hola, erne ibiliko beharko dira eta mendian egoteko importantea da, ze baliteke momentu batean, orain bezala, eguraldia aldaketa, eta beheko bidea nahiago baino bizkorrago egin behar izatea.
uharteko igoeratik daukagun bista itzela pixkat esplikatu nahi dizuegu. Ikusi dezakegun moduan, Sakana oso berezia da bere paisaia. Hortxe, behekaldean, lautadan, bai herriak eta soroak ditugu. Pixkat altuera irabazten dugunean, basoak, eta goiko parteetan haitzak eta batez ere iaia arrobi formako edo pared formako egitura geologikoak. Hementxe San Donato, Aralar, Handia zerra eta Satrustegiko zerrak ditugu. Paisajea, ezetasuna eta bizimodua gure arbasoetatik abeltzaina eta baso kudeaketa eta behekaldean industria banatu izan ohi da. Hementxe Atxoetako igoeran, uhartetik eta guardetxetik oso pagadi politak izaten ditugu hortikan pasatu ahal izateko. Aldiz, tentorretara heltzen garenean, sekulako bistak ditugu eta aukera ezazue egun gardenak ze askotan hemen hodeiak harrapaturik gelditzen dira, bai haize korronte ezberdinak ipar eta hego haizeek ezetasuna igo egiten dute eta askotan belainoa hementxe izaten ohi dugu. Gaur sortea izan dugu eta zuek ere hurrengo etortzen zaretenean beroko egunen batean disfrutatzeko aukera izango duzu ere. Aralarren ere beste ikusitako larre batzuen moduan, hementxe abeltzantzak badu bere ondorioa. Neolitikotik larre hauek izan ditugu iaia abeltzantzaren pixkat lana eta mantenimendu hori pixkat landu egin dute. Horrela, abeltzaintza agian leku batzutan beruntz egiten ari da eta gure aberen esplotazioak egian partikularrak edo enpresario txikiek pixkat oinarritzen dituzte. Hementxe behorrak eta behia baitugu eta ikaragarri moldatzen dute paisaia. Horren arte ezagutu dugun paisaia neolitikotik ona, erantzunkizuna dakate gure mendietako abereetan. Horrek segurazki bioaniztasunan eta beste animalien garrantzia izan du eta ikusi dugun moduan abeltzantzaren urritasun hori gure basoen itxiera eta beste kudeaketaren formulak bilatzearena suertatuko digu datorren urteetan. Mantendu dezagun gure mendiko abereak ze oso onuragarriak dira, ez bakarrik bertako produktuarengatik, baizik eta gure paisaiaren pixkat ardura bere baitan dagota. Gainera, zuk aipatzen zuen bezala, Sakanan gaude, erdian, eta gainera hemendik ikusten ditugu, eta ez ikusi bakarrik, baizik eta iaia gainean ditugu Sakana inguratzen dituzten mendiak eta mendizerrak. Bai Urbasa, Handia, Beriain eta baita Aralar ere. Bai, hegoaldera ditugu Handia eta Urbasa, hemen Beriain gure zaintza egiten, da gero iparraldean Aralar dugu. Erdian dugu.
kokatuta. Gaina orduan, ez gaude bakarrik Sakanako landa eremuan, baizik eta gainera, hemen baitugu hainbat naturgune babestuak daudenak, hemen inguruan, ezta? Hoi da, eta basandia da bat, eta gero, beriain txartzen da handiarekin batera, eta gero dago, Aralar, konpartitzen duguna, Gipuzkoarekin ere, ezta? Hemen berehala dago Gipuzkoako muga, eta bestaldetik Araitz baiara, eta Araitz eta Sakanako 11 herrik hor baditu gure privilegioa, Aralarren. Aha. Orduan, Aralarren, hor, mendiaz gain, baita ere hor dakoagu San Miguel santutegia, arras famatua, Euskal Herri osoan, eta baita orduan, baituzu olako privilegioak zeintzuk dira? Bai, Alargo unioa, eta dira, herri guztiak esatera, baina, etxarretik Iriberri arte, Sakanan, Uarte kenduta, eta gero bestaldetik, beste 8 herri, Zumintza, Gaintza, Arribe eta hori denak. Eta, hor dago, loteen gestioa, esplotazio bezala ere, horrek unioaren esku dago, ez dago Napar gobernuan esku, eta gero, herri guzti horien etxeek dugu eskubidea lote bat urtean jasotzeko, diru oso gutxiren truke. Apuntatu behar zara, eta ematen dizute lotea, Alarren tokatzen den lekuan urteak. Gainera hementxe, segurazkire, Nafarroko hainbat lekutan bezala, nekazaritza baitu beren arriskuak, gainberan dago, baino abezaintza gutienez, bai badauka harreman handia Aralarko mendiarekin. Bizi guztian gainera, da. Arzaitxaolak eskuz pasatzen dira, dira propietatean, dira Nafarroko gobernua eta Alargo unioa gestionatzen dituzte hori, eta zut arzai izatez uzten duzunean, kentzen dizute txaola, eta badago jendea atzetik esperoan, txaol hori hartzeko berriro, eta da, babesleku bat, arzaientzat, eta gainera oso zoko berezitan daude kokatuta, esan Alarren intzatzelei. Eta zer ematen dituzte, ardiak batez ere? Ardiak, behorrak asko orain, eta behiak. Gehien bat ardiak. Orduan txabola hauek dira babeslekuak? Arzaien dago, Arzaien dago. Ez azindaren dago. Azinda azkenean egoten da uda partean, uda berretik udazken arte. Eta ez du aterperi behar, negu arte ez du aterperi behar. Orduan artzaientzat eta haien bisitentzat. Hala ere, Aralarren, eginda, zenolako, gadiak zenolako janak badauden, hor badaukate baita ere hor beren babesa, ezta? Hor itzala gutienez, eta baita ura, noski? Ura asko, Alarre akufero importante bada. Nunai daude iturriak, Alargo zulo ondi horretan, bazter guztietan dago ura. Azindak ez du ura faltariko, Alarren. Eta gaur egun, artzainak ez ezik, baita hainbat mendigoizale eta hainbat turista etortzen dira, ezta? Noski, Alarren gehiago gainera, San Miguelek duen zerarekin, bisita zera joaten direnak ere, gero, lasai asko mendi buelta bat egiteko aukera badute. Noski, Mugarri eta Organ dauden mendi guzti horiek, beste mota bateko jendea, ez zapatilekin doazena, baina jende asko ditzen. Bai, santutegia bai erakatzen du baita ere jende pila bat. Naski garai batean, gaur egun badibidez, famatuak dira egiten diren jabieradak, baino garai batean, jabieradak baino lehen, ja hainbat erromeriare egiten ziren San Miguelko santutegira. Bai, eta horre lakuntzakoak, izaten dute festa bat, lakuntzako persa deitzen diotena, eta igotzen dira, abuztuan.
eta igotzen dira San Miguela, eta gero San Miguelen egiten dute beraien festa, eta gero otordua guardetxeko zelaiaietan, eta bada ohitura hemen San Miguela. Eta gau pasa, ia gau pasik ez. Gau pasaren garaiak orain beste batzuk hartuko dituzte. Guriak egin dituzte. Mila esker. Orduan jarraituko dugu, hemen Sakanan gaudenez, baita hemengo inguruko herriak ezagutzen, eta mila esker. Ondo, nahi arte. Tontorrekik bueltan ondoko pista hartu dugu. Lehen igogaren bidetik hartu beharrean, paralelo bidezidorren artetik onaino heldu gara. Gure helburua izan ere, trikuarriak baitziren. Hemengo trikuaren izena Elurmenta da. Eta ikusten duzuenez, hemen atzean harri pilatu gari ditugu, borobiltxo bat eginez. Eta hau da, trikuarria. Antzineko hilobi bat da. Hemendik hurrengo trikuarria ikustera pasatuko gara. Gogoak ditugu, ea ze trikuarri mota den ere. Ikusteko, bagoaz. Herria nola inguratzen duen beste guztia biribila eginez. Egia esan, antzinako hilobi kuriosoak dira. Besterik gabe, gure ibilbidearekin bukatuko dugu. Hemendik kilometro batetara, guardetxera iritsiko garelako. Bagoaz. Beno lagunok, iritsi gara gure gaurko helmugara. Gaurkoan, Artxueta-mendia igo dugu, 1353 metro dituen mendia. Eta abia puntua, hemen guardetxetik, Aralarreko mendilerrotik. Ibilbidea oso polita iruditu zaigu. Hasiera batean, basoan barna ibili gara. Gero, tontorrera iritsi gara, eta bertan naiz eta lainopean egon, San Migueleko baselitza ikusteko aukera izan dugu. Bueltako bidea ikaragarrizko izan da. Izan ere, bi trikuarriekin topatzeko aukera izan dugu. Eta pixko bat, aintzineko hilobiak nola irekitzen ziren ikusteko aukera bat da. Beno, guztira, 8 kilometroak 350 metroko desnibel positiboarekin bukatu dugu. Beste batean ikusiko dugu elkar. Artxoetaraino, uhartetik igotzen bagara, badugu 900 metroko igoera, eta apurka-apurka inez, gutxinaka, paisaia pixkat hobeago horuntz egiten ari da. Hemendikan, oso polita da ikustea adibidez, geologikoki oso bitxia den Madalenaitz mendia, eta oso arrakastatsua dela eskalatzaile ez den ornitologian pixkat afizionaturi dagoen jendea. Hor bat egiten dute, bai haitzetako harrapariak eta eskaladan aritzen den jendea. Azken aldi honetan, bai Nafar gobernuak saiatzen ari dira, bai eskalatzaile pixkat adosten kudeaketa eskalada egin ahal izateko, eta ni espezie pixkat xelebreak hor kabiak egiten jarraitzen ahal izateko. Mendikan, ikus dezakegu, atzekaldean iaia Iruñerria, Gaztelu, Txurregi, Esatuzteguko Zerra, Trinitatea, beraz, gero,
apurka-apurka, eta Artxoetatik Aizkorri eta Aratx eta beste mendizerra ugari, Abandonato ikusteko posibilitatea izango dugu. Aralarreko urek, hor erortzen diren urak, zenbait bailara ezberdinetara jaisten dira. Adibidez, ekialdeko zatira, Arakil ibaian egiten dute bat, iparraldean Larraun, Araxes, eta ur hauek apurka-apurka egiten dute bera. Hemen gaur bero batean eta Artxoetako bidea uhartik edo haren bioaniztasuna ikusita, Arakil ibaia aukeratu dugu pixkat zuen ganatzeko. Hementxe ibaiaren ibai ertzean bioaniztasun oso handia aurki dezakegu. Hementxe bai urzozoak, zein bustanikara hori, eta zeinbat eta zuhaitzetan egiten dituzten harrapakeri ikus ditzakegu. Baita, bisoi europarraren aztarnak eta kastorearenak aurki ditzakegu. Hementxe Arakil ibaia oso ibai ezezagunea izaten da, eta leku oso politak izaten ditu maizetan bisitatu ahal izateko. Udan eta udaberriko egun berotsuetan, hementxe izango dugu ibaia beti lagun. Gaur, Aralar zerrara hurbildu gara. Konkretuki, Artxoetako menditontorrera. Han, atzean dakagu. Saiatu gara, hemendik ikus daiteken paisaia aztertzen, bai landaredia eta hurbildu zaizkigun animaliak zuen ganatzen. Espero dugu saio hau gustatu izana. Hurrenera arte eta mila esker. Herria zeharkatu dugu eta hementxe aurkitzen dugu Erdi Aroko zubi bat, baita ere Aralarko mendizerra, eta zubiak Arakil ibaia zeharkatzen du, gurutzatzen du, eta hemendik daien bidea San Miguel santutegira joaten den bidea daukagu.
Eta hementxe bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.